Ama, gaur hori jetorria. Ta, Pauli pote egitea. A ber, zei dutzen zuen. Apa, Orio! Bueno, hemen ukristora da idera. Irtera, bega, jo! Bueno, hemen ukristora da idera. Irtera, bega, jo! Gaurko helburua da, taberna bakoitzetik pintxo bat aukeratzea. Eta jo platoan, pintxo guztietatik bat sortzea. Eta hori izango da, Pauli Pintxo. Bueno, lehenengo etapa, hemen. Niko tabernan, Orion. Eta hauen, hasiko gea, ze pintxo mota, ze klase, ze, eta goxuak egon goiela fiko. Eta nik gaur hasiko nintzake zerbeza batekin, eta, opo, erak gazteia, Dana gozu hau hemen, oso. Eta ez zakin nondik anasi. Iepa! Oi. Premio. Hau zer da, zugu zao, zer dago? Ikiarria. Duna garrego ez. Pauli, pote. Kamiseta guain. XX. Hori jon txaude eta... Juan bai, kompleto. Zira ona. Orion zeharki otean, ze Pauli pote harrak. Pues, ostakorako errankarako, nik uste hau aukeratu gotela. Tomate txerri, karamelo eta bai. Kategoria. Bueno, botiak, gustatuko zaizue. Aizu, Loretsu taberna non dagoen baldak izu? Ontsa esan izu bai, nahara etxina emango zaitu. Eta hemen zeiten da egunero, za, pintxopote? Ez, ostiralien bakarrikan. Ostiralien bakarrikan. Bai. Bueno, eta nondik esan duzu, za dola? Ontsa, kale hartan zekin. Eta nik antziar basa behar dut? Bale? Aizu, txanta zen batean, zate gaito, Ez dakit pintxo hobi jangoten gaur. ¡Qué malo eres! No. Bueno, suerte. Pauli pote! Pintxo ijangote. Txintxua emakumea. Bai. Zena nola zuen? Ez da galdeture? Bueno, beira ebali. Entatu gure. Eskerrik asko. Gustatu zaiak Hildak egiteke noi. Eta Hildakin, nola inde Hildak? Berriz ikusi nahi nik egoi. Bai, ikustei baldo berriz egoi. Bertan igual degenen. Ikusiko deu berriz? Mira. Babaya hola. Ai, badio. Ai, badio. Ai, bai. Pauli Potter. Hortxe. Bakizu zurbilen tirita zatek gaten burun, ez? Tirita buru? Bai. Zatik. Hola jatzeroako. Bueno, hitzako baino horrein begira hemen. Oh, mira. Bai, Hilda. Bueno, venga, txak. Venga, Hilda. Txak. Hilda. Bueno, doak izue, zer da, Hilda bat. Begate, Zuzenian, kapasa izango alda. Aitu, hola ite hau. Bai. Jo, berriz. Bat, ez? O zuek ere aldu zuen. Hiru pali hortako asko. Hau elegantia. Hau zertako depa. Bueno, joni zertakipa. Nire zurotako? Nik kamarero honan. Ondo, venga, hortxe, rapa, Elegante, oi, askari, noni. Bat. Txaka, venga, elegante. Venga, bi. Jo, importa espasa izue, nik bietzat txupatu ingo jut, Txupatu lasea. Txaka.
Dena, Paulino, esan, horioko hau bideo bakarra zan, o... Ketio esaltzen dute. Bigarren parti izango. Gauzatik, guk hau jaten bitartean, Ikusiko dugu, bigarren zatea. ikustaun bigarren bideoa. Bigarrengo etapa. Loretsu taberna guaz. A ver. Son lobos y tienen mucha hambre. Hubieran podido arrancarme una mano. Pero yo sé muy bien que no lo harían nunca. Los lobos son animales sociales. Pincho potera. Es un irritante. ¿Dónde seguí, vale? Eskerrik asko. Sin abusar, Bigarrengo etapan, aukeratu duguna da, roketa. Bueno, tiak, bagoaz, hirugarrengo etapa egitera, pega. Hau bizik usaila zaten. Ni bai, bizik usaila dola. Bizi, ai, peka, bai. ¿Sabes qué? Orino con mutilak. ¿Temos o no? No. Apa. Sorpresa izatek, Entxatunak hemen daudela eta tak! Ni etorrinak. Asmatu. Etorrinak gauritea, Pauli pote, baina hau bisigua, baina... Hemen, goze asko, Bueno, mutilak. Ondo segi? Berdi. Venga. Esan den bezala, hirugarrengo etapa, kolo txiki. Habez, neko, behan du xamar gabiltza, baina, bueno, habez aurkitzen dugu. Bueno, goz gatzia. Bueno, usted gara izetorri bezala, pega. Gaur, usted, hau aukeratu. Ai, gada! Hobena da gizarran? Dirui gabe etorri nezela. Pauli pote.